¿Pero por qué meten ruido? ¿Por qué meten ruido? Meten ruido porque no quieren que la gente hable del encarecimiento de la vida, del problema de la vivienda o del desmantelamiento de la atención primaria y de Osakidetza. Meten ruido porque no quieren que la gente recuerde el escándalo de Zaldívar o la pésima gestión de la pandemia. Meten ruido porque quieren que la gente se olvide del amiguismo, del enchufismo, del caso de Miguel y de tantos y tantos otros casos de corrupción. Sí, de corrupción. Baina bereziki, zarata egiten dute, beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Ba, sar dezatela buruan, eta onar dezatela kiroltasun demokratikoarekin. Euskal Herria Bildu indartxu dago, bai. Euskal Herria Bildu gehiago ere indartuko da, bai. Eta ez dago urrun, ez dago urrun. Euskal Herria Bilduk herri honetako instituzio gorenak ere gobernatuko dituen eguna. Euskal Herria Bilduk esperantzaren blokea gorpuzten duelako. Euskal Herria Bilduk aldaketaren blokea gorpuzten duelako. Euskal Herria Bilduk soluzioak ordezkatzen eta mahaigaineratzen dituelako. Baina bereziki Euskal Herria Bildurentzako bai, lehenik aberria eta gero aberria delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero aberria.